Soka erakusketa Beasainen dagoeneko eta irekita ditu ateak hain zuzen ere atzean daukadan eraikin eder horretan. Igartzako monumentu ingurune honetan hartu du tokia soka erakusketak eta urria osoan zehar bertan ikusteko eta bertan gozatzeko aukera izango duzue. Bideoak, argazkiak, filmezarrak, testigantzak, testuak, multimedia sistemak eta pantailak, erakuskietarako panelak, argazki erraldoiak, 200 dokumentu, agiri edo euskarri baino gehiago biltzen ditu erakusketa bikain honek, eta hor gai nagusi batzuk antzeman daitezke erakusketa honen bidean. Historia batetik, gizartea eta dantzak gizartean izan duen eta izan dezaken eragina, sinboloak bestetik, filme eta testigantza zahar bikainak, batzuk inoiz aurretik jendaurrean erakutsi gabekoak, eta gatazkak, kezkak, kontzeptuak ere bai. Hau da, generoa, adina, gizartean nola funtzionatzen duen tradizioak eta dantzak, erritualak, erlijioa, eta behin eta berriz, irudi harrigarriak, altxor ezkutuak, erakusketa honen bidez, ikusteko aukera daudenak. Eta bukatzeko, baita sorkuntzari begirada bat, dantza, tradizioa eta sorkuntza bera, aztergai eta gogoetagai.